kokatuta epaileak. Bakoitza berearekin, metroko enborrari 10 korte egiteko lanetan. Hortxe hasiak dire lanean, lehenbiziko kortea ziztu bizian.
Venga, animo hiek publikotik ere. Venga, venga. Haupa zuek, haupa. Hortxe ba, lanak bukatuta, bigarren emorrean aritu diren Iñau Oteiza eta Aimar Bikondo. Adei Usandizaga eta Sustraila Kostak oraintxe ondotik. Eta hirugarren postuan, Basaburuko hirugarren taldea ere, Aimar Agesta eta Junes Altzuri. Venga, Antxabain, ánimo. Sí, ahora. Venga, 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 venga. Ahí está, que esté el jefe. ¿Eh? No, estos son Dansuain. No, nosotros no tenemos hoy. Hoy en Tronca no tenemos, no. Tenemos los chiquititos. Sí, pero no. Estos son de Ansuain. Tienen, sí, luego hacen. Sí. Hoy no hay simpatía. Hoy hay esto y luego la prueba combinada. Y ahí ya hoy se termina. Yo de profesora. Desde los 6 hasta los 16. Tengo una cuadrilla baja. Solo para acordar los nombres ya. Ay, ¿cómo se llama? ¿O apellido? Ah, Ayora. Ayora Rezanos. ¿Qué? Este año empezó. Sí. Ayora. Muy bien. Hortxe, oraintxe bukatu berritan Egoido Anzel eta Iker Urmenetak. Lo que pasa es que con el patinaje está bien con el patinaje. Venga, ánimo, ánimo. Venga, opa, opa, opa. El horario ahí le da bien.
bukatuak. Aranek eta Okabek. Hau pazuek. Ah, bueno, claro. Ya. Venga, va. Si me han matado con la Arranlariek lanak bukatuta. Ya avisan. Eñauto Teitza eta Aimar Bikondok lortu dute demorarik onena, 5 minutu eta 17 segundurekin. Bueno, galdetu behar dut, ze kaletan zaren, ¿vale? Vale, vamos a ponerles ya en marcha. Eta orain goazen, poliki proba kombinatuen lehenbiziko erakustaldia prestatzen. Lokotxak biltzen, txinga garraiatzen, zakuarekin lasterka eta korrikalariak ere aritu beharko dute 3 kategorietan lan horiek, baino adinean gotxi eginda, esfortzua ere gehiago. Andramari Araxes, Zaburua eta Berriozarrek elkar lehiatuko dute kimuen kategorian. Andramari Araxes, zuekin. Andramari Araxes, Zaburua, Berriozar. Txuku también lo maten al día. Hombre, claro, como debe de ser. Venga, tú eres parte de la ¿vale? Hombre, es como en todos los sitios. Como en todos los sitios. ¿Qué? No te hace falta la familia. Hortxe bat taldeak bere lekuetan kokatzen. Lokotx biltzen hasi beharko dute. 8 lokotx bildu beharko dituzte, bakoitza metro bateko distantzian jarrita. Gero txingekin 80 metro egin beharko dituzte, hau da 2 itzuli, 3 kiloko txingak eskuetan hartuta. Eta zakularien txanda etorriko da gero, zakulariak 3 izanen ditugu talde bakoitzeko, 6 kiloko zakuarekin, bakoitzak buelta bat egin beharko du. Eta korrikalari batek, azkenean, 2 itzuli, 160 metro egin beharreko lan hori. Vale, así es. Está quitado la verdad. Hortxe ba, lanian hasita Andramari lehenbiziko kaletik, Araxes bigarrenean, Basaburu hirugarrenean eta laugarrenean Berriozar. No. Ay, Araxes.
Aupa! Hortxe ba, zakulariak martxan. Pasatu! Baloña, opa! Venga, opa, opa, opa. Zortzi txingak, zortzi lokotxak barkatu. Jokatzen. Bigarren itzuliarekin hasi berriak. Lo mismo, pero con más peso. Ya por eso. Hemos sido campeones de nuevo. Qué bien. Hay que seguir así. Es que voy así. Voy así. Bye. Porque puedo, Lokotxak biltzen, berri gozarkoa oraintxe Araxes, oraintxe Basaburua eta oraintxe Andramari.
Zakulariak jotake. Hortxe ba, Berriozarrek bukatu ditu lanak. Oraintxe, Aranxesek. Venga, goazen. Basaburua, hau Andramari. Oraintxe, Basaburuak. Eta oraintxe, Andramarik txalo bat, lau taldek lan ederra egin baituzu, Kimuek bukatu eta hurrengo kategoriara pixkat zartuko dugu hau eta goazen bat gorago. Oraingoan aintziniko lana baino zertxo bat gehiago 10 lokotx bildu beharko dituzte txingak. 5 kilokoak izanen dire, zakuak 10 kilokoak eta korrika distantzia berbera. Andramari, Basaburua A, Basaburua B eta Paz Deziganda lehiatuko dira kategoria hontan. Horia, kamiseta horia daukanari. Ema jozu. Horri, eta jozu. Sorte hor. Ez da denborarik behar, ez? Denbora ez da behar, ez? Tienes que dar la salida. Taldeak kokatuta bakoitza bere lekuan, Andramari lehenengo kalean, Basaburua A, beltzez. Bigarren kalean, Basaburua B, xuriz. Hirugarrengoan eta Paz Deziganda gorriz laugarrenean.
Hortxe ba, laut taldeak martxan. 10 loko txeran bezalaxe. Zakulariak martxan. Bigarren itzuliarekin hasita lokotxak bueltan saskitik kanpora eta berritze txukun. Banaka jarriz. Arnasa, alaitz, ba, segi. Basaburuko korrikaria martxan da. Basaburua ako korrikalari ere bai, Noramariko ere bai. Eta oraintxe hasiko da Paz de Zigandakoa, hortxe da.
Hirugarren txandari egiteko, oraintxe Basaburua be azkenekoz lokotxak biltzen. Basaburuko bigarren taldeko, lehenbiziko taldeko kidea ere martxan, Andramariko ere bai. Eta baintxe pasaz igandakoa. Korrikalariak hortxe Basaburua bek bukatu du bere lana. Andramarik ere bai. Basaburua ere bai. Eta venga, animo, animo. Eman hor. Hortxe ba, lanak bukatuta pasez igandakoak ere. Aurrak bukatuta, goazen ja gaurko zaharrenak martxan jartzera kadeten kategorian hariko diren taldeak Antxoain, Araxes eta Basaburua. Azkenak
Bai, hori bai, baina, pero bakarrekin kadete mailakoen bakarrekin usatu bakarrekin. Ah, vale. Vaya musela. Armania. Hauek ere lan pixka bat gehiago, kadetek 12 kiloko txipildu beharko dituzte, txingekin 10 kiloko txingak garraiatu beharko dituzte, zakuak 13 kilokoak izanen dire, eta lasterka, korrika, kasu hontan 3 itzuli, 240 metro osatu beharko ditu korrikalariak. Eta hauxe, 3 aldiz, 3 talde ditugu bai. Este es joven, Astilla la apellido. A ver si es familia, que es de suyo. Igual es joven este. Yo sí, sabía. Igual es joven este. Este no tiene salario así igual este que... ¡Venga! ¡Venga! ¡Opa! ¡Abajo, Urua, venga! Segi hor. Korrikalarien txanda hortxe bokatzen basaburukoak, lokotxak kokatzen. Antxoinek ere. Eta Araxesek abiatu dute bigarren txanda hau. Son todos jóvenes.
Eutsi, venga. Eutsi. Venga, Segura, venga. Venga, hau baiet, azken txapa. Haupa. Venga, go. Hortxe, txingak esku artean hartu. Aizka! Apa, Aizka, venga! Basaburuko zakularia martxan. Zakuarekin talde guziak. Vas a Urua, venga! Opa, venga! Venga, ánimo, ánimo. Segi hortan, venga, ongi! Venga, hau baiet, azken txapa. Oraintxe bai hirugarren txandarekin lokotxak biltzen Basaburuko taldea. Segurua, venga. Venga, eutsi aiet, haupa. Segura, venga. Apa, Aizka! Basaburuko lokotxak bilduta, txinarekin joan etorri batzuk orain. Aizka! Basaburuko zakularia martxan. Hortxe oraintxe Alaeseseko txingak garraiatzen, baita Antxoain ere. Txingari bukatu zakuarekin Basaburua eta Antxoain eta Araxes hiruek. Calorri, venga! Opa!
Venga, ánimo, eman hor. Hortxe ba, Basaburuak bukatu ditu egin beharreko lanak. Venga, opa, zuek, opa. Venga, ba, azken metroetan sartuta, estutu hor. Venga. Hortxe ba, Antxoinek bukatuta, oraintxe, Araxesek. Para. ¿Por qué? Basaburuak 8 minutu eta 56 bukatu ditu lanak, Antxoinek 9 minutu eta 32 eta 4 segundu beranduago, 9:36ekin Araxesek. Eta orain berriz ere arpanlariak martxan jarriko ditugu. Txapelketaz kanpo baino, arpana abiaduran ja zein moldatzen den bortikoten artean. Arinen egitera. Bikotea bakoitza zegoen enborrean, bakoitza zegoen arpanarekin. Abiaduran egin beharko dituzte korteak. Dago kaseta hontak edo hor pasa dituan? Igual hor badira kamerinoak deitzen, bai, orduan bai, igual hor badira Bortzepaileak ere bakoitza bere lekuan. Venga, Óscar, ánimo. A tope, alik eta biadurarik ondienean kortea egitera. Basaburutarrek jarraian. Eta hortxe korte bakarra eginda, 5. postuan Arane Armendariz eta Okabe Goikoa. Bortzen artean Mantxoen egin duten horiek. Horiek ba, kaleratuta. Deneta Mantxoena, joanen da poliki erortzen.
Oraindik ez, oraindik ez. Basaburuko 3 bikote eta Antsoaingo bakarra. Hortxe da martxan. Basaburukoak 3 aintzinetik. Beraz, Antsoaingo bertze bikotea, Egoi Dontzel eta Iker Urmeneta 4. postuan, txalo bat haientzako ere bai. Eta Basaburuko 3 bikoten artean, lehia estua, orain ja kronometroi begiratzeko tarte ere izanen dugu. Justu dabiltzalako antzeko. Beraz, 3. postuan, Aimar Agesta eta Junes Altzuri txalo bat beraientzako. Eta finalerako 2 bikoteak. Goazen finalarekin. Eta, beraz, Arpana abiaduran ere lehenago lanean bezala, Einaut Oteiza eta Aimar Bikondo abiaduran txapeldun, Adei Usandizaga eta Sustrai Lakosta 2. postuan. Hori da, kirolariei txalo handi bat egin duten lanagatik. Amar minutu eta 10 segunduko denborarekin osatu dituzte egin beharreko lanak. Irune jarri beraiak ikabitza, Laugarren postuan sailkatutako bikotea 7 minutu eta 51 segunduko denborarekin Iker Urmeneta eta Egoi Dontzel. Hortxe beraien saria jasota, 4. postuan daudenak. 3. posturako 5 minutu eta 37 segunduko denborarekin sailkatu direnak Aimar Agesta eta Junes Altzuri. Super, handik hasi ez? Handik hasi bartzun, a ponerse ahí. Hortxe Basaburuko bikotea 3. postuan sailkatuta.
Bigarren postuan, 5 minutu eta 24 segunduko denborarekin lanak eginda, Adei Usandizaga eta Sustrai Lakosta. Larun batean bihar. Kirolarien arteko kiroltasunezko agurra. Hortxe bai, bigarren sailkatuaren garaikurra. Eta azkenik, txapeldunak gaurko honetan, eta gero gainera kasualidadez, abiaduran ere halaxe egin dutenak. 5 minutu eta 17 segunduko denborarekin, 2026ko kadete mailako Arbana txapelketako txapeldunak, Eñaut Oteiza eta Aimar Bikondo. Hortxe ba, garaikurra, txapeldunaren txapela ere buru gainera. Eta zuen txaloak ere bai txapeldunei eta baita gaurko 5 bikotei ere. Honexekin beraz, sariak banatuta. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.